Kaixo! Asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Etxebizitzen merkatuak dinamismo handiko fasea bizi du, urtarrilean saltutako etxebizitzen 9,2ko urte arteko hazkundean islatu zena. 2.361 eragiketa erregistratu ziren, 2007tik hilabete honetarako volumen altuena. Bestalde, industriako prezioak 1,7 jaitsi ziren otsailean. Energiaren prezioa 9,3 jaitsi zen, eta kontsumo ondasunek eta bitarteko ondasunek beherakada txikiagoa izan zuten. Aitzitik, ekipo ondasunak 1,6 igo ziren. Amaitzeko, azalera handietako eta elikadura kate handietako salmentak 1,1 hasi ziren otsailean. Elikagaien eta gainerako produktuen bilakaera positiboagatik. Hurrengora arte!